eta buelteu da, ekatu zazoie, kabaizeru. Eta gero goian dago irratia eta sinema, eta hemendik atzera joaten bazarete dago tailerra, eta goiko solairu guztian dago sukalea, lobelak, minuteria, informatika dela. Zabaldu egingo bentzona zabaldu eta kuku egin. Gorputzeko ditu. Mailan agertzen naiz, superra musikoa naiz, eta nahimategia nago. Egunero badugu tordu bat baino gehiagoko idea zuena mugitik Baionara. Ni joan deitzen naiz, eta Baionara bizi naiz. Ni Lorea deitzen niz, markeakoa niz, eta goizero pasten dut orkabaterean. Ego aixiek, zehazti, polen, puta honek, salto egin nahi dut, erropak endu minuzik dantza egin eun, txiri huelta ebon. Maite zaintut inargi azpizen maite edo baslainoak eta. Eta sobra maite dut zien t-shirtak, hori hor, bizi. Eta zergatik hori baduzue? Idaukunak bat eta bez Baionako zazuratei laguntzen. Bai, eta baduzuen mezu bat ikastola hori posarazteko? Abesti bat ez esateko. Bai, abeste bat duzue. Gol Euskal Herria! Egunon! Untxa? Untxa? Ondo, untxa? Ondo. Untxa? Zer moduz? Ikai! Zuzura, bai? Hau pasure! Daukatzuen galdetzeko, esateko, zuena daukatzuen mikrofonoa. Lehenik, mila esker hainit denak biltzagatik guretzat eta parte hartzen duzu ere gure bojokan. Bueno, eskerrik asko zuei, txalo bero bat eta jarraitu dezala jaiak. Eskerrik asko.
gero kanta